Emakume honek Instagram utzi zuen, zergatik utzi zuen Instagram eta tipsera joan zen, aholkuak plataforman igo dudan argazki bat zuzenean lotuta dago diruarekin, zer uste duzu? Oso emakume jakintzua eta argia da, denbora dirua alda, pakebok, Instagram eta dirua xautzea da, bere moneta gaulki zuen, tipscoin, dirua ero bezala inprima dezakeena. Egunero gozatzen du eta egun batetik bestera milioidun bihurtzearekin amesten du, zergatik, tips plataformaren etorkizuna eta plataformaren botere leherkorra ezagutzen dituelako, geroago. Tipsek AEB-etako Nasdaq-en eta Koreako Kospin zerrendatuta egotea amesten du, tipscoin sortu zuen pertsonaka Seong izeneko korearra da, zure promesak betetzen dituen pertsona bazara. Etorkizuneko Bitcoin eduki dezakezu tipscoinekin eta aberats bihurtu.